Berriz egun honi hirugarrenak, beraz orain landuko dugu faktorizazioa. Beraz, eman dizuet aurreko eran bat, ikusteko nola zertan zinezten. Beraz, horroit landu dugu ere biderketa batetik batura edo kendurara garapena. Eta orain landuko dugu aldantziz batura edo kendura bat baduzue eta helburua da fakturatzea. Fakturatzen dugularik bukaeran badugu biderkadura bat. Beraz, berriz eman ditut legeak. Beraz, edo fakturatzen duzue faktore komun bat agertzen balin bada, eta ez balin bada faktore komunik, hirugarrenean da identitate berezi batekin. Beraz, K bider A gehi K bider B, hor ikusten da K faktore komuna da, faktore da biderka gai, nama duzue, bestiz bat eskolaz. Beraz, K hori hor adibez gorriz eman dut, haintzinean maiten dut, eta gero idekitzen dut parentesia A gehi B. Berdin, gehi ordez da kenketa, beraz hor faktore komuna agertzen da K, K bider A ken K bider B, entzuten da edo ikusten da, K faktore hori maiten dugu entzinean, eta gero aken B. Eta gero, identite bereziak, guk landu genuen A gehi B karatu berdin, A karatu gehi B A B gehi B karatu, orain alantziz hor baduzue batura bat, eta fakturatzen dugularik badugu A gehi B karatu biderketa bat, A gehi B bider gehi B. Eta gero berdin. A karatu ken B A B gehi B karatu, eta gero A karatu ken B karatu. Beraz, lehen partea egin duzue zemakiekin. Hor behar ba, A eta B nire ustez erreski egin duzue, zagatik, zenta albezain txinplikiko batzeko A eta B agertzen zen faktore komuna. Beraz, behatzik ekos bat bider hogeita hamairu, ken behatzik ekos bat bider hamairu, ken behatzik ekos bat bider hamar. Ikusten da albezen txinpleki hori izin da egin, eta hor ikusten da biderketa bat, ken biderketa bat, ken beste bat. Biderkagaiak behatzen ditugu, behaz hor bi bat dira, behatzik ekos bat eta hogeita hamairu, hor berdin, behatzik ekos bat eta hamairu, eta azkena behatzik ekos bat eta hamar. Behatzik ekos bat ikusten dugu faktore komuna da, behaz gorriz deia eman dut, eta behatzik ekos bat, K hori da, aplikatzen duguna, eta K parentesian aintzinean maiten dut. Bider, eta hor bat dugu hiru batu gai, beraz bider, hogeita hamairu, ken hamairu, ken hamar. Eta horrein egisa da, bigarren parentesia hemen kalkulatzen duzue, eta hogeita hamairu, ken hamairu, goi, ken hamar, hamar, eta gero egisa da, behatzik ekos bat bider hamar, kakotxa mugitzen da, eskuinerat, eta lortzen dugu laurogeita hamaika. B kalkuluan bermetodoa. Hor ere ikusten zen, agertzen zen, zortzik ekos hogeita hamabi faktore komuna dela. Beraz, zortzik ekos hogeita hamabi bider hamazazpiaren da lehen biderketa, gehi bigarren biderketa, ken hirugarren biderketa. Biderketa bakoitza begatzen duzue, eta hor ikusten da faktore komuna edo biderkagai komuna zortzik ekos hogeita hamabi da. Zortzik ekos hogeita hamabi aintzinean emaiten dut, bider, behin emaiten dut, kasu, bider, eta gero idekitzen dut parentesia. Aplikatzen dut A gehi B, eta hor bat dugu hemen ken C. Beraz, A, hamazazpi eren, gehi hamabost eren, ken bi eren. Eta orain parentesia laburza dugu, hiruek badute ber izadatzailea, beraz atxikitzen dugu hiru, eta hamazazpi gehi hamabost hogeita hamabi, ken bi hogeita hamar. Eta hogeita hamar eren egiten du hamar. Beraz, zortzik ekos hogeita hamabi bider hamar, laurogeita hiru ekos bi. C, zerago zen, zeratik, zenta hemen, eunta bat karatu ken laurogeita hemeretzi karatu,
Ehunta bat baduzue bider ehunta bat, ken laurogeita hemeretzi bider laurogeita hemeretzi. Ez da faktore komunik. Zirugarrenean, ez baldin bada faktore komunik, hemen identitate berezia ikusi behar zen. Eta hor, ez dakit hartu zizten, hemen baduzue A karatu, ken B karatu. A karatu ken B karatu moduan da. A da ehunta bat, eta B da laurogeita hemeretzi. Eta orain aplikatzen duzue beraz metodoa, agertzen zen fotokopian, A karatu ken B karatu berdin A gehi B bider A ken B. Beraz, A gehi B bider A ken B, A errandugu da ehunta bat, gehi laurogeita hemeretzi, ehunta bat, ken laurogeita hemeretzi. Eta orain erresa da, zenta parentesi hori egiten du berreun, eta ehunta bat ken laurogeita hemeretzi egiten du bi, eta berreun bider bi laureun. Ega da hor, idazazen albezain simpleki kalkulatu. Batzuk ez dute ikusi faktua zer genuela. Beraz, hori zuenketan maita alduzue, eta batzuk zer egin dute garatu dute. Beraz, garatu zega da gustagu da, baina ehunta bat karatu batzuk edatze dute ehun gehi bat karatu, ken eta laurogeita hemeretzi idazte aldugu ehun ken bat karatu. Garatzen dugu, beraz da A karatu gehi bi bider A bider B, gehi bat karatu, ken, eta orain A ken B karatu moduan da hori, beraz garatu egiten du A karatu ken bi bider A bider B, gehi bat karatu. Karatuak kalkuatzen duzue, beraz ehun karatu da 10.000, bi bider ehun bider bat berreun, gehi bat, ken, eta parentesien artean da 10.000 ken berreun gehi bat. Orain parentesi hori kentza aldugu, ken denez parentesien aintzinean ikur guztiak garatzen dira, beraz 10.000 gehi berreun gehi bat, ken 10.000 gehi berreun ken bat. Eta hor zergatik erresago da, 10.000 ken 10.000 egiten du 0, bat ken bat egiten du 0, baz gelitzen da berreun gehi berreun, eta berreun gehi berreun laureun. Beraz, ze albezain simpliki kalkulatzeko bi metodo bat ziren, baina nire ustez hobezen ere modu hori otatzea. D. Ikeda simpliki kalkulatzen zen, zagatik. Ogoi karatu ken zazpi karatu, ogoi karatu buruz egiten dugu. Ogoi bider ogoi da laureun. Eta zazpiren karatua, zazpi bider zazpi, berroita behatzi. Beraz hor simpleki, laureun ken berroita behatzi, kalkulatzen dugu. Egiten du, ireun eta berroita meka. Ezen garatu behar, eta ere ez fakturatu. Eta azkena beraz 13 karatu ken bi bider 13 bider 17 gehi 17 karatu. Hor berdin, 13 karatu buruz edo 13 bider 17 buruz berba ezadago da. Eta hor ikusi behar zen, A karatu ken bi AB gehi B karatu moduan da. Ez da faktore komunik beraz, bigarren identitate berezia da. Eta A da 13, eta B 17. Eta hori ikusi eta erresazen aplikatzen dugu formula A ken B karatu, fotokopian dena, eta beraz A da 13, eta B 17. Eta 13 ken 17, horrek egiten du minus lau, kasu minus lauen karatua ezan pentixak, eta minus lau bider minus lau egiten du posan asai. Beraz, lehen partea, hemen kalkulatu aintzin gogoetatu, hemen asiziste beraz aplikatzen bi lege mota horiek. Jakinez, ala ere metodo hori zerago da.
Bigarren partea, hor buruketa tipi bat eman dut, beraz hor baduzue bi zirkulu. Zentrokideak dira hor nahi du badute ber zentroa, beraz ber O. Ege da zirkulu handiaren erradioa, eta ege tipi hor da zirkulu tipiaren erradioa. Badakigu haien kendura egiten du 3 cm, eta helburua da frogatzea zirkulu horien perimetroen arteko kendura 6 pi dela. Beraz horreit, zirkuluaren perimetroa, beraz P eman dut perimetro bezala, C da pi bider diametroa, edo pi bider biere. Eta idazten dut, bi bider pi bider ere, beraz bi pi bider ere. Berdin, P C' egiten du, beraz, bi pi bider ere tipi. Orain, perimetroen arteko kendura kalkula ezagun. Beraz, hemen baduzu beraz PC ken PC', beraz bi pi ere ken bi pi ere tipi. Eta hortzen gira hemen, bi pi hemen faktore komuna bada. Agertzen da bi biderketa. Beraz, K hori gorriz eman dut hor, bigarren lehoan. K hori gorriz eman eta hain zinen maiten duzue, bi pi bider ere ken ere tipi. Eta ere ken ere tipi, hemen korsinan eman azen iru. Beraz, bi pi bider hemen iru egiten du, beraz, 6 pi. Hor, frogatu dugu. Eta azken partea, beraz, bazen gaurko lehen galdera. Beraz, orain da beti berdin, faktoratzea. Beraz, hor eman dut baturatik biderkadurara. Beraz, batura bat edo kendura bat baduzue. Eta helburua da, beraz, fakturatzea. Beraz, Josuk bost adierazpen horiek fakturatu ditu. Eta bazen hemen hastapena. Editu bukatu, beraz, laguntza itxoiten duzu. Beraz, dakit hor zertan zinezten, lortu duzuen edo ez. Beraz, berba lehena bai, zenta bost isakaratu ken sortzi isakaratu. Hemen baduzue kendura bat. Beraz, asina hemen tipiz idazten hemen arrazonamendua. Buruz egin behar duzuena. Beraz, kendura bat baduzue. Hemen bost isakaratu eta sortzi isakaratu dira gaiak. Biderketa bakoitza bigatzen duzue. Beraz, hemen biderketa horren biderkagaiak dira bost eta isakaratu. Eta hemen, bigarren biderkadura da sortzi eta isakaratu. Entzuten duzue edo ikusten duzue, faktore komuna da isakaratu. Beraz, isakaratu hor gorriz eman dut hor. Faktore komuna da, beraz da K. Beraz, K hain zinean maiten dut. Bider, A, ken B. Beraz, bost, ken, sortzi. Eta bost ken sortzi, bigarren parentesia edo parentesia horia laburtzen alda edo kalkulatzen alda. Eta bost ken sortzi egiten du minus iru. Beraz, hor, K berdin minus iru isakaratu. Beraz, hor zen laugarren hor. Eta hor baduzue biderketa bat. Ele, beraz hor, bi isaken bat bider isaken bat ken bi bider isaken bat, berdin. Hor ikusten duzue da kendura bat, da pakete hori ken pakete hori. Eta pakete hori da biderketa bat. Lehen biderketaren biderkagaiak dira bi isaken bat bidertzen dugu, bider isaken bat. Eta bigarren biderkaduraren biderkagaiak edo faktoreak dira bi eta isaken bat. Hor ikusten duzue, hemen biderkagaiak. Eta
ikusten duzu edo entzun duzu, isa ken bat agertzen da zerrendan. Beraz, isa ken bat da faktore komuna. Beraz, berriz kopiatu dut, adierazpena, isa ken bat emanez gorriz. Hora, isa ken bat da faktore komuna agertzen dena, hemen da K. Eta isa ken bat aintzinan maiten duzue, K, bider, parentesi hori baita emaiten dut hemen kroseta, beraz, bi isa ken bat, ken, bi. Eta egia da, kroseta horiek ez dira beharrezkoak, kasu hortan, zenta hemen baduzue gehi. Baz hemen berara kroseta kentza dituzue eta egiten du bi isaken bat ken bi. Eta ez da arras bukatua, zenta bigarren parentesia laburtzen alda, bi isaken bat ken bi egiten du bi isaken hiru. Eta kasu, ora usten duzue, ez hasi garatzen. Eta batzuk behar ba, ere fakturatu ordez, garatu dute. Ados? Eta garatuz ezin duzu fakturatu. Beraz, fakturatzeko beti hemen faktore komuna atxan behar da. Eta ez badin bada faktore komunik da idante berezia. Eme, beraz eme, orain urratx horiek ahoz idatzituenago tipiz ahoz erana ditut berriz. Beraz eme, isa bider bi isaken bat ken isa ken gehi bi. Hor, ikusten duzue da biderketa hori ken biderketa hori. Eta biderketa horren bidergaiak dira isa eta bi isaken bat. Eta hemen isa eta isa gehi bi. Beraz, hor faktore komuna da isa. Beraz, gurriz eman dut hemen bigarren lehoan. Faktore komuna atseman eta, beraz K hori, beraz isa emaite duten zinan, bider, hemen da bider edo kentzen alduzu bider ikurra, kroseta bat idazten dut, zenta hemen baduzue bi isaken bat, ken isa gehi bi, ken isa gehi bi. Kasu, beraz hemen, eme hortan, krosetak beharrezkoak dira, zergatik zenta baduzue kenketa bat. Hemen. Eta ken pakete hori. Beraz, bigarren parentesia laburtzeko, horroit, beraz, kroseta horrein bilakatzen dira parentesiak, hemen bi isaken bat, eta ken parentesi baten kentzeko ikur guztiak alazen dira. Beraz, hemen magenuen gehi, beraz, ken isa, eta gehi bi ordez, ken bi. Eta gero laburtza duzu, beraz, bi isa, ken isa, ken bat, ken bi. Ez ahantz beti parentesiak, bi isa, ken isa egiten du isa, eta gero, ken bat, ken bi, ken hiru. Eta hola usten dugun, ez duzu garatzen, biderketa bat baita. Eme da isa, bider, isa ken hiru. Enerentzat, beraz enerentzat, hemen baduzue hemen zen isaken bat, bider bi isaken bat, gehi, bi isaken bat, bider isa gehi bi. Bi biderkadura baituzue, eta hor, fakturak dira isaken bat eta bi isaken bat, eta hemen bi isaken bat eta isa gehi bi. Eta hor, gorriz eman dut berara, bi isaken bat da faktore komuna, gorriz eman dut, beraz aintzinan emaiten dut, ez ahantz parentesiak, eta gero kroseta da isaken bat, gehi, isa gehi bi. A gehi B beti. Eta egia da hor, krosetak eman ditut, baina barba ezen berrezkoa zenta hor bat dugu gehiketa. Eta gehiketa delarik ez dela zurik, parentesak entzeko. Beraz, bilakatzen da isaken bat, gehi, isa gehi bi.
eta beti berdin, bigarren parentesia laburtzen alda, isa gehi isa egiten du bat isa gehi bat isa bi isa, eta minus bat gehi bi egiten du bat. Eta horukatu da, bat duzue biderketa bat. Bi isaken bat, bider, bi isa gehi bat. Eta azkena, beraz azkena hor, eta geda dugu ene da beraz hori zen bigarrena, eta eme zen beraz lehena. Eta azkena, normalki, beraz, hemen baduzue isa gehi bi karratu gehi bi isaken bat isa gehi bi. Karratua delako berriz idatzi dut isa gehi bi bider isa gehi bi. Gehi bi isaken bat bider isa gehi bi. Eta hor, fitago eginez, ikusten da edo biderketa bat baduzue gehi beste biderketa bat, da k bider a gehi k bider b. K hori eman dut aintzinan, isa gehi bi da gorriz, baz aintzinan maiten dut, bider, kroxeta edekitzen duzue, isa gehi bi isaken bat. Eta hor kroxetak ez dira itzut eman, zenta gehiketa da hemen. Beraz, isa gehi bi isaken bat. Eta isa gehi bi isa egiten du hiru isa, eta bi ken bat gehi bat. Horra, beraz, alizizte faktorizazioa lan zen. Hauko bat ematen izkizu eta ere bost adierazpen horiek berriz egitea, entxegoan edo eta ez baldin bada argi. Ondoko bideoan, kurtsoko kaieran bilana idatziko dugu. Eta bilana idatzi ondoren, aste honetan, segituko duzue hori doble hortan, beraz, bigarren galdera egiten. Allez, gero arte.